sindikatuaren helburua langileak akordioaren erdian jartzea zen, eta lortu egin du, batez ere akordio honekin langileen lan baldintzak hobetzen direlako, eta gainera, enpleguaren bermea delako akordioa. Gainera, autoaren sektorean aldaketak egoten ari diren momentu honetan, eszenatoki batean, trantsizio egoera batean gaudelako. Guk argi daukagu, hasta hauetan egindako lana eta jendeak erakutsitako burgaratzeko grina eragin auki duela, lortu diren gauzak, edo behintzat enpresak bere plataformatik kendu dituen gauzak, langileak egindako burrukangatik izan da, plantilla aktibatu da, enpresak hori badakile bai, jendeak kalean ikusi duelako eta ez zailolako gustatu, eta argi daukagu ere lortu diren gauza guztiak horregatik izan direla, eta ez sinetu duten sindikatuek edo enpresak edo Urkulluk eta konpainiak egindakoagatik. Gurutze Gorria Henri Dunant suitzarrak sortu zuen. Araban, 3. Karlistadan jaio zen Estanislau Urquijo Ilandaluze orduko ahaldun nagusiaren eskutik eta beste 100 pertsonen laguntzarekin. 150 urte hauetan aldaketa anitz izan ditu erakundeak, izan ere hasieran zaurituak artatzeko sortu zen, eta gaur egun beste helburu eta lan esparruetan aritzen dira lanean. Bere garaian sortu zen, gudan zeuden pertsonei zaintza emateko eta baina gure gizartea ere modernizatzen edo aldaketak ere izan ditu, eta horren aldaketan guk ere 150 urtean pentsatu hasi zen horrelako gaiekin, eta gaur egungo gaiak edo gaiak nagusienak dira erreflexiatuak, gizarte arloan behar duen jendea edo laguntza, eta hori da gaur izango zen Gurutze Gorriko beste arlo ditu, baduka ere gazte talde bat, osasun arloan ere lan egiten dugu, prestakuntza arloan ere, ez dugu enplegu arloan ere, ez dugu galdu beste gaiak ere, baina gauzak aldatu dira, gizartea aldatu egin da, eta Gurutze horrekin aldaketa horiekin batera, nik esaten dudan bezala, azkenean Gurutze Gorria niretzako da iceberg bezala. Azkenean punta bat bakarrik ikusten da, baina azkenean ura azpian gauza asko daude. Egun Gurutze Gorrian parte hartzeko aukera eta modu desberdinak daude, bai aurrez aurrez, baita telematikoki ere bai. Baita ere gaur egun daukagu hori voluntario virtuala edo, adibidezuk ez dakit, hemen bizi ez bazara, edo ez daukazu gure ordutegi barruan edo aukeran egiteko, badaude gaiak eta gauzak egiteko zure etxetik eta beste ordutegi batekin. Beraz, aitzakiak ez dago baduzu Gurutze Gorriko parte izatea, aukera ezberdinak dituzu gurekin parte hartzeko. Urteurren hau ospatzeko hainbat jarduera burutu dira, horietako garrantzitsuena Suzien desfilea. Gauzia da errekonozitzea lehen egon diren voluntarioak, orain daudenak eta egongo direnak. Egin genuen martxa bat edo desfile bat antortxakin,
Pandemiak eragindako egoerarekin batera voluntarioek gora egin zutela adierazten dute. Egoera zaila, baina zoriontzua bezala gogoratzen dute. Eskertzeko da, ze hori pandemia sortu zena eta hori jendea lantokiak eta itxita zeuden ez dakiz eta orduan jendean ez zuen, azkenean sentitzen zuen behar zaitekin behar zuela, eta orduan pila bat jende urbildu zen gurutzarraino, eta gainera hori ere, eman digo aukera ere, jendeari ezagutzeko zer egiten duen Gurutze Gorriak. Erantzunik gabe! Espainiako ezkerra ahul dago. 2018an Esperantzarako aldia irekitzen PSOEk eta Unidas Podemosek sinatutako gobernu akordioari esker. Baina garai horiek atzean giratu direla antzematen hasi da. Agindutakoa erdizka betetzen ari da gobernua eta horrek haserretu eta nekatu egin ditu hautesleak. Eskuinak gora egiten duen bitartean, ezkerra zatitzen ari da eta sigla berriak sortzen ari dira. Honi guztiari aurre egiteko, ezkerraren zati batek indarrak batu ditu eta koalizio berri bat sortu da galtzen ari den boterea berreskuratzeko. Pablo Iglesiasek atzo aurkeztu zuen. Se está buscando una coalición de Podemos con Esquerra y con Bildu para frenar el efecto Yolanda. Tengo que decir que sí, efectivamente he pactado ya con Oriol Junqueras que el próximo gobierno que vayamos a hacer yo sea presidente del gobierno, el vicepresidente primero y Arnaldo Otegi, vicepresidente tercero. La primera medida que hemos acordado será trasladar los restos de García Ferreras a Lincoln Rubio para que descansen junto a los de Franco. Pablo Echenique será nombrado ministro de Defensa y compraremos con cargo al presupuesto de la OTAN un helicóptero para que Echenique se pueda desplazar tranquilamente. Gabriel Rufián será nombrado embajador en el Vaticano y hay una parte no pública del acuerdo que he firmado con Otegi y con Junqueras que implicará que Yolanda Díaz sea contratada como abogada laboralista del sindicato LAB. Gracias. Amaiur gaztelu baltzori, amaiur gaztelu baltzori, berreun gudari orosumin, zaintzen zaitu ben, zaldun onak, Navarraldez eginda bezin, berreun gudarik, gaztelu baltzori. Arturo Kanpion euskaltegia dugu, 1978tik gaude egoitza hauetan, baina euskaltegia bera lehenago sortu zen, 1971-1972 ikasturtean, bere estatutuekin eta garaiko aukera legalekin, entitate juridikoa duen zerbait da. Euskal Herriko lehen biziko euskaltegietakoa da. Eta, Iruñeko lehenengoa, hori zalantzari gabe. Eta, lehenagotik, noski, euskaltegiatzen utzetik sortu. Ari ziren eskolak ematen, hainbat lokaletan, auzotako auzo elkartetan,
eskolapioen lokal batzutan, ez dakit zer, ez hainbat tokitan ari ziren eskolak ematen eta hori pixka bat biltzeko, koordinatzeko, antolatzeko sortu zen euskaltegia. Euskaltegia sortu zen nolabait frankismoaren amaierako giro ametslari eta borrokalari hartatik nolabait, ez? Berpizkunde bat izan zuen euskal kultura orokorrean eta nolabait hizkuntzaren berreskurapenak ere bai, nolabait gainera, ez dakit, nolabaiteko militantziatzat hartzen zuen jendeak euskara ikastea edo berreskuratzea eta irakasleak ere nolabait unibertsitatean ari ziren ikasle euskaldunak ziren, ikasle horiei euskarak ematen zizkietena, batzuetan musutru, beste batzuetan xoix batzuk kobratuta, bueno. Bueno, hor, ez dakit jende asko ibili zen, ez? Esan dugu, giroa orokorrean borborrean zegoela, alde askotatik, baina baita euskararen eta euskal kulturaren aldetik ere. Orduan, bueno, hor izan zen jende euskalduna, euskaltzalea, horako taldeak sortzen hasi ziren, horiek denek ekimen handiko jendea ziren eta hasi ziren berehala gauzak antolatzen, ekitaldi kulturalak, euskara klase txiki batzuk hasieran, eta gero handiagoak, ikastolak sortzen hasi ziren, euskaltegiak, gau eskolak lehenago, eta beraz, jende askoren ekarpenari esker sortu zen mugimendua eta gero mugimendu horrek eman zuen ja, zehazki gau eskolak sortzea eta euskaltegia sortzea, ez? Eta badira izen ezagun batzuk, ez? Patxi Zabaleta, Iñaki Zabaleta, Torkizuna kulturelkartea eta horre Kuntxillos eta Jorge Cortés Izal eta izen asko dira, izenak ematen hasteak duen arriskua hori da, beti geldituko dela baten bat bazterrean, baina talde lana izan zela, esan dezakegu, euskararen aldeko konpromiso eta ilusio handia zuen jendeak sortu zuen proiektua. Eta proiektuaren finantziazioan kanpiondi pasatzen ziren ikasle eta irakasle guztiek ere laguntzen zuten. Garai hartan, erosi hartzen 500 pezetako bono bat, konvertible en acciones jartzen zuen, esaten zutena, finantziazioan laguntzeko. Urtero egiten dugu kurso bukaeran festa handi bat, irakasle eta ikasle guztiekin, eta aspaldiko laguna asko etortzen dira, ikasle izandakoak, irakasle izandakoak, ez guk modu, ez dakit, humoretsuan edo San Arturo esaten diogu festa hori. Beti maiatzaren 20aren bueltan izaten da, eta urtero egiten dugu bazkari handi bat, eta gero gehienetan jarauta 79 txaranga etortzen da gurekin, eta arratsaldean haiekin egiten dugu dantzaldia, eta festa egun polita izaten da. Aurten, 50. urte urrena dela eta pentsatu dugu egun horri gauza gehiago eranztea eta egun beteago antolatzea. Orduan, betiko formatu hori mantenduko dugu bazkaria eta dantzaldia jarauta 79ekin, gainera jarauta 79ek 40 urte egite ditu aurten. Eta goizean hasita prestatzen ari gara ekitaldi sorta bat, eguerdi aldean edo egiteko, alde zaharrean, euskaltegia izan zen lehenengo egoitzan ekitaldi txiki bat egin nahi dugu konpoina Karrikan, han hasi baitzen, gero lokal honetara pasatu ginen eta ez dakit odegarri gisako zerbait. Lakatxo bat edo jarri edo lako zerbait. Eta, bertsoak, dantza, musika, bermu garai horretan alde zaharrean barna Karrika dantzan eta ibiltzeko. Eta gero bazkaltzea joango gara, dantzaldia egingo dugu arratsaldean eta gauerako prestatu dugu festa berezi bat, euskarazko kantutegia, nolabait, kantutegiari astinalditxo bat emateko karaoke formatoan. Beraz, oso festa polita izanen da, divertigarria,
Eta, jende guztia dago gonbidatuta parte hartzera, gainera egun luzea izanen denez, aukera dago goizekora etortzeko edo bazkaltzera gelditu, atxaldekora hurbildu, karaokean parte hartzeko, ez dakit, konpromiso maila diferentetarako aukera ematen du. Berrogeita hamar urte hamaika histori. Berrogeita hamar urte hamaika histori. Nor nori norta nor nori. Gogoan hiltzaturik gertatu zen hori. Apa, kampion! Dio, berrogeita hamar urte eta segiatik. Martxan jarritako proiektuaren helburu nagusia, danotak izuen moduan, Agustin Ibarrolaren sorkuntza artistikoari jarraipena emotea izan da. Bizkairako proiektu berritzailea da. Ez dut ukatuko sekulako ilusioa egiten dauzkula, arazo bat egoan tokian orain aukera bat sortzea eta maila hontako arteari jarraipena emon alizatea. Konplexua da, baina garrantzitsua zen irtenbide bat bilatzea. Berto Larrita Kortajarena naiz, idazlea. Zarauztarra naiz jaiotzez, baina badira 15 urteia Donostian bizi naizela. Informatikaria naiz, ikasketaz, baina duela urte batzuk erabaki nun informatikako kontuak utzi eta idazletza kontuei lotzea. Eta hortan ari naiz, eta orain gontan udalbiltzan beka honi esker, zuian nago. Zuian Gorbialdeko kuadrillan dago, udalerri bat da, 6 dira eta zuia bat da. Murgian gaude oraintxe bertan, ze zuia bera ez da herri bat, 13 leku ezberdin dira, 11 herri eta beste 2 auzo, eta orain Murgian gaude, Murgia da herri handiena. Hemen udala eta zerbitzu guztiak daude, udaletxean guk lan egiten dugu pixka dana aurrera eramateko, ez? Orain, aurten hasi gara mankomunean lan egiten, kultura, berdintasuna, euskara eta ingurumena, ekintzak aurrera eramateko eta denok batera ekintza potenteagoak egiteko. Gure erronka nagusiena momentu honetan, gure paraje hauek mantendu ahalik eta egoera normalenean edo berdenean momentu honetan egoten dire dagoen moduan, eta batez ere etxe bizitzaren kontra. Hemengo bizi maila nahiko altua da eta hemengo gazteak eta behar izaten dute aldegin Gasteiza edo beste norabait etxe bila. Nik aurkeztu nuen proiektua bat izan zen oroitzapenei buruzkoa zen. Nik buruan eukan jendea ezagutzeko egitea halako galdetegi bat. Eta galdetegi hortan hainbat galdera prestatu nituen, baina horietatik gehi interesatzen zitzaizkidanak zian pertsona batek dauzkan oroitzapenei buruzkoa, baina bizitza bateko oroitzapen onenak eta txarrenak zeintzuk dian, ezta? Nirekan teoria zen, oroitzapen onenak lotuta daudela heriotzakin edo minakin. Eta orduan, nire proiektua nahizun edan, nolabait, tokatzen zitzaidan herriko oroitzapenekin, ez? Eta gero, oroitzapen horietatik abiatuta, fikzio batekin, nolabait, gezur bat kontatu, baina gezur horrek kontatzea, nolabait, herri horren edo bailera horren egia, ezta? Galdetzen nien, beren bizitzako oroitzapen indartsuenei buruz, ez? Eta batetik ikusi nuen nire teoria betetzen dela, ez? Oroitzapen onenak maitasunarekin lotutakoa dira, eta oroitzapen txarrenak minarekin eta heriotzakin lotutakoa dira, baina kontuan izan ez nuen gauza bat atea zen, eta da, oroitzapen onentsuen artean, ia beti daola oroitzapenen bat aurrak garenekoa, ez da. Eureti sortuak, guretzat proiektu
potentea izango da, ze hemendik aterako dena, gure ipuina, gure historia, gure bizimodua, beste herrialde batzuetara joango da, orduan helduko da gure zuia. Nola urtzen dudan geuretik sortuak itasmoa. Nik uste dut, bat ator nik uste udalbiltzak daukan helburu nagusietariko batekin. Eta da lurralde koherentzia eta nik uste dut gertu egonda ere Euskal Herria txikia izan arren oso urrun ibiltzen gara Nafarroatik, iparraldetik, baita Gipuzkoa eta baita ondoko herrietatik ere, nik uste dut beti egiten den zera alegin guztiak ondo eta ongi etorriak izaten dira. Eta modu honetan foke honekin askoz ere hobeto. Nik uste dut udalbiltzak sustatzen dituen ekimenak eta ekintzak bultzatu behar ditugula. Udalbiltzaren aldetik badaola nahi bat euskal sortzaileak zaintzekoa, Ni euskal sortzaile bezala udalbiltzak olako proiektuak egitunean, ni euskal sortzaile bezala zaindua sentitzen naiz, eta hori asko estimatzen duen gauza bada. Gero dago euskararen kontua, adibidez Zuiako bailaran, jakin izan dut euskaraia galdu intzala Frankoren garaian, Jendea euskarara gerturatzeko euskal kultura bultzatzea ezinbesteko, kulturaren bidez erakartzen da jendea hizkuntza batean nire ustez, orduan bere biziko garrantzia daukala iruditzen zait. Ideak hemen laburretu ditut. Animaliak eta matasuna, nola horrek eraman ninduen protagonista emakume izatea, ze aldaketa egon zan azkenengo 25 urteetan baileran oso garrantzitsua egitu zitzaiten. Eta orduan horrek eraman ninduen, lehen egona den norbaiten larruan jartzera, nolabait bueltan datorrena, eta orduan berak bizitzea, lehen nola zan bailera eta 25 urte beranduago nola dan, aldaketa horiek adierazteko, Gero kontrasteak ere adierazinen ditun, bertako jendea, kanpotik etorretako jendea. Eta orduan, honekin guztiarekin esaten nuen, protagonista emakumea da. 25 urte lehenago egon da herrian, ezautzen du tokia. Orduan zertara dator. 25 urte beranduago, hori da pixka bat nire buruari galdetzen niona, Eta orduan esan, horri behar du, derrigor zerbaiten bila, Baina, gustatzen zaiten, zerbaiten bila etortzen ideia hori, baina nola bai, ez aitortzea bere buruari zeren bila dator, Nola bai izatea hor, berak bere subkontzientean daukan zerbait, Zerbaiten bila dator, baina beste aitzaki baten azpian. Eta baita oso garbi neukana zan, historio nagusia, ez zara Zuiako historio bat izan. Beste historio bat izango zala, baina kontu hauen guztiengatik, ningo kontuak azalduko ziren. Amaiur gaztelu baltzori, berreun gudari oro sumin, zaintzen zaitu ben, zaldun onak. Nabarraldez eginda bezin, berreun gudarik, gaztelu baltzori.
nahi beza beti